Europarren konkista odoltzua hasteaz batera, munduan zituzten lurretara hedatu zuten kakaoaren landaketa eta merkaturatzea. 16. mendean, azkar zabaldu zen Europan txokolatea hartzeko ohitura, eta ohikoa bilakatu zen Iberiar penintzulako fraiden eta lekaimen komentuetan zein militarren eta noblesiaren jauregietan txokolatea kontsumitzea. Europako eliteen arteko harremanetan ere ezinbesteko garrantzia hartu zuen mende erdi lehenago Moctezumak Hernan Corteseri eskainitako edabe exotikoak. Euskal Herrian garai hartako hainbat dokumentutan aurki ditzakegu txokolatearen eta kakaoaren inguruko dozenak aipamen. Komentuetako lehengaien eta produktuen sartu irtenetako erregistroetan, jauntzuen eta nobleen estei otorduetako dokumentuetan, oinatiko nobleen eta unibertsitateko inventarioetan, botikarien errezetetan eta ordainsari bezala garaiko transakzio ekonomiko askotan. Txokolate beroa. Osagaiak 5 kigararentzat. 150 gramo azukre, litro bat esne, 350 mililitro esne gain, 2 ale vainilla, 200 gramo txokolate kobertura, 170 kakaoa duena, 60 gramo kakao hautz, 2 gramo gatz. Prestaketa. Azukrea ontzi batean berotu. Karameluak hori kolorea hartzen duen arte. Momentu horretan, esne gaina gehitu eta berotzen jarraitu karamelua urtu arte. Nasketari gatza eta vainilla erditik zabalduta gehitu. Zu baxuan irakiten eduki 10 minutuan zehar. Beste ontzi batean, kakao hautza eta esnea nahaztu eta berotu. Beroa dagoenean, kobertura gehitu eta urtu. Kakaoa eta esne nahasketari lehenengo nahasketa hori gehitu, aurrez iragazita. Oso zugeldoan irakiten eduki 30 minutuan zehar eta egonean utzi beste 20 minutuz dastatu baino lehen.